Indio Santaren naiz. Kaixo, ni Raul Oiartzun naiz. Kaixo, ni Oier naiz. Kaixo, ni Romana Barbet naiz. Kaixo, ni Erora Joana naiz. Kaixo, ni Elia Sánchez naiz. Eta antzerki hau Ameriketako bidaia da. Bueno, Miguel berritxar bat dut, lanetik botara dute eta Amerikara joan beharra dut. Zertarako? Lana bilatzeko. Bueno, ongi da. Ameriketarako 3 milioi eta oso esko. Zenbat preziotan? 1000 euro dena? Ondo da. Hori, euro dira. Agur. Bueno, paretak prestatu joan da. Zenbat dirua mesedez, pobreanak. Eta zerbait berberezue ebengo boteio publikatu dira, ongi da. Bueno, marketiatzerako batean, bi atzean daukazute, eta bi horrean dira. Distribu bat badaukagu, arbitxo bat piztuko da, eta atzerrako duzue txaleko batzuk. Ondoren, goitik askatuko zaizue maskarilla batzuk eta lasai egon istripua berritzeko zen. Ondo pasabidea. Zerrik asko. Bueno, eta espatuko dut. Bueno, eke batu gara, espero dugu publikazio izan Italia, eta zerrik asko. Bai, noski. Begira, hemen dituzue logera batzuk eta dituzko geratu zutena. Bueno, gutxi, Lasai. Uxiarekin oso gaitik gaude. Bada kasualitatea, egunean aurkitu dugula lan bat eta udaltzaina
Gure zuen. Orain, gero gongo zara hor. Iristen zarenean, norbait egon gaitzetik zutik lanera. Nire bati date. Eta no? Iruñan. Iruñan berriz, zer pozik nago berriz familian izko dugu. Bueno, bidatea buelta trauko dugu. Bueltako bidatea daukat, gaztunean azkenean. Bueno, markatu eta joko zarete ez? Bai, baina bueno, baina musika detrobidea. Bueno, això turbulentzia egongo dira, esan dutenez, eta zure klasekin. Eta aurrean. Zerbait erabak zute, ondorio hori eman, eta nola izautura zuei eskoak daukagu, hartu txaleko batzuk, Alemanian, eta iratu soka bat. Bada guzten, ifu behar zuko batetik, eta dukoela. Eta oxigena falta daukagu, hartu zuen maskarilla batzuk, eta jaipatu dute hau. Eta temperatzea